Azalpen bideo honetan aro modernoko kulturaren ekarpenei buruz hitz egingo dizuet. Eta hemen 7 puntu bat ebaluazio irizpidean, kulturarekin lotzen den kompetentzia ebaluatuko zaizue. Zertan datza kompetentzia honek? Zuek konturatu behar zarete, kultura bakoitza herri edo identitate batekin lotzen dela. Euskal Herrien euskal kultura daukagu, euskal identitatearekin lotzen da. Europa mailan ere esan dezakegu Europar kultura bat garatu zela eta identitate batekin lotzen da. Era berean, Amerikara iritsi zirenean, bertan kultura batzuk zeuden, Amerikar indigenen identitatekin lotzen zirenak, eta ezaugarri batzuk zituzten, emakumearen egoera ere azaltzen da. Europan egin ziren aurrerapen zientifikoak eta kultura barrokoa zehazki musika, literatura eta arteari dagokionez. Beraz, has gaitezen. Badakigu beste bideo baten ikusita, 1953an, datak azpimarratuta, Konstantinopla konkistatu zutela turkoek, gaur egungo Istanbul da Konstantinopla. Eta horren aurretik, Marco Polo izeneko pertsonaia batek, italiar batek, idatzi zuen liburua dela eta, esploratzeko grina sortu zuela orduan, modan jarri zen, urruneko tokitaz hitz egitea, esploratu nahi izatea, eta, barkuetan sartu eta abentura berri baten sartzea. Orduan, tresna berriak ere modan jarri ziren, eta mundua ezagutu nahi izan zen. Hemen, arroxe ez azpimarratuta, tresna horietako batzuk, astrolabioa, kuadrantea, korrikina eta erlojuak, eta iparrorratza. Lehenengo biak, latitudea eta longitudea ezagutzeko. Latitudea paraleloekin, longitudea meridianoekin. Pasaden urtean ikasi zenuten bezala. Paralelo nagusiena ekuatorea eta Greenwich meridiano ezagunena, orduan itsasoan bazaude eta ez dakizu ze tokitan zauden esfera handi honetan, tresna horiei esker kalkulatu ziteken puntu zehatza. Hemen gaude galduta, ez dakitzen bat gerradutara Greenwich meridianotik, izango litzateke, erdikoa, eta paralelotik ere, ez dakitzen bat, gradutara. Kokapen hori ematen zuten astrolabio eta kuadrantek. Korrikina eta area erlojuak, soka horrekin edo area erlojua badakizu zer den, denbora eta aldi berean abiadura ere kalkulatu ziteken. Eta bestalde iparrorratzak, gaur egun ere oso erabilia denak, ipar magnetikoa erakusten digu. Planetak magnetismo dauka eta aparatu horiek beti markatzen dute iparra. Iparra jakinez gero, beste norabideak ere badakizkigu. Eta hortaz aparte, garai honetan portulanoak garatu ziren. Erdi arokoak diren arren, aro modernoan edo aro modernoa hasteko oso garrantzitsuak izan ziren. Mapa bereziak ziren, hemen ez da gertzen irudirik, baina hor nonbait badago. Eta mapa horietan, portuak lerroekin itsasoa eta portuak kostan badaude. Portulanoek olako lerroak markatzen zituzten portuen artean. Hemen agertzen da garaietako mapa zahar bat, agian ez duzu ondo ikusiko, baina hemen dagoen hau Hego Amerika da. Afrika, Iberia penintxula eta Europa, Mexikoko golkoa eta Ipar Amerika. Hor kostan dauden portuen artean, horrelako lerroak markatzen dira ibilbiderik laburrena ikusteko. Portulano dira horiek, eta oso erabiliak izan ziren, abentura hauetan.
Horrelako ontzietan egiten zituzten bidei hauek, eta aski ezagunak dira, eta ez badituz ezagutzen ere, bi kontzeptu berri, garaietako karabela, eta ondoren karga handiagotarako, edo dukiera handietarako, galeoiak. Bueno, eta Kolon Amerika iritsi zenean badakigu jendea bizi zela. Beste bideo baten ere azaltzen da. Honetan kultura eta arteari buruzko aipamen batzuk eta komentatu zibilizazioetaz aparte Karibe edo Tainoak izan ohi zirela Karibe itsasoan. Baina hemen borobilduta dauzkazuen kultura eta arte horiek zibilizazio hauetakoak dira. 3 zibilizazio nagusiak. Gehiago ere izan ziren, baina ezagunenak hauek dira. Inkei dagokionez, 3 politeistak ziren, 3 zibilizazio hauetan jainko bat baino gehiagotan sinesten zuten. Eta jauregiak izaten zituzten. Gotorlekoak ere Inken kasuan, eta Machu Picchu adibideoietakoa da. Bide sare zabala zeukalarik. El Camino Inca deizenena. Eta azteken kasuan, hiri harresituak, jauregiak eta tenpluak. Eta horietako asko, piramide formakoak. Maien kasuan ere, piramide formako eraikinak zituzten. Horiek. Oso gertu daude bata besteagandik, Guatemala eta Mexikon batik bat, Belizen ere. Eta naiz eta pentsatu Europarrak aurreratuagoak zirela aspektu guztietan Amerikarrak baino, garaietan, 1500 iristea zijoan garaietan, erdiaro amaiera honetan, zenbait gaietan Europarrak baino aurreratuagoak zeuden. Esan daiteke matematikan eta astronomian, adibidez, maiak aurretik sekulako garapena izan zutela. Eta aztekek jarraitu zuten horrekin. Bestalde, nekazaritzan inkek ere bazituzten Europarrak ezagutzen zituzten teknikak eta gai ziren labore bat baina gehiago ateratzen urtean zehar. Adibidez, artoa 3 aldiz edo ateratzen zuten urtean. Eta emakumeen egoera Amerikako zibilizazio eta tribu hauetan orokorrean espero den egoera da. Hau da, gizonengandik azpiratuak izatea edo euren mende egotea eta etxeko lanak, umeak zaintzea, garbiketak, sukaldean aritzea eta horrelako jarduerak egiten zituzten. Orokorrean, baina gero berezitasun batzuk badaude. Inken kasuan adibidez, sortzen zituzten tela horiek edo ehun horiek bikuina hietik izaten ziren. Gero txitxa ere prestatzen zuten, artotik ateratako likor edo ardo bat zen, beste berezitasun bat 12 urterekin ezkontzen zirela, eta inkarekin ezkontzen zelen emaztearen kargua edo koia izaten zen. Azteken kasuan, naiz eta gizonen mende egon, egia da, jarduera ekonomikoetan hartzen zutela parte, noiz behinka, eta maien kasuan, nekazaritzan eta ungintzan aritzaz aparte, aukera zegoen kasu batzutan errege orde bezala aritzea emakumeak. Zer esan nahi du horrek? Adibidez zela Palenke izeneko herrian, hiri garrantzitsu bat izan zen, bertan gertatu zen ume txiki batek errege kargoa lortzea. Aita gazte hiltzelako edo. Eta txiki-txikiek ezin dutenez erreinatu, bere amak egiten zuen paper hori. Beraz, eliteetako kideek, hau da, garrantzia edo privilegio dun taldeetan garrantzia zuten emakumek lor zezaketen horrelako postu garrantzitsu bat. Eta oso garrantzitsua izan zen aro modernoa zientziak eta kulturak aurrera egiteko. Eta zientziari dagokionez, 2 garai desberdindu ditzakegu, bat hasiera garaia. Erdi Aroan garrantzitsua zen da jangoikoa zen. Orduan gizakiak eginiko edozer gauza, ondo zegoen edozer gauza, jangoikoaren meritua zen. Beraz, pertsonek ez zukaten hainbeste meriturik horregatik. Hainbeste artista anonimo dituzu Erdi Aroan.
beraiek egiten zuten lanaren meritua Jaungoikoak zeukan. Baina, aro modernoaren hasieran, 15. eta 16. mendetan, humanistak deitzen diren pertsona batzuk nagusituko dira. Humanismoa deitzen den korronte honek, pertsona, humanoa, jarriko du guztiaren erdigunean. Beraz, pertsonak egiten dituen gauza miresgarri horiek, pertsonak berak daukan gaitasunagatik izango da. Eta hori sostengatzeko arrazoimenari ematen diote garrantzia. Hau da, norbaitek zerbait izugarria egiten badu, zoragarria, arrazoimena erabiliz, bere arrazoimenari esker egiten du. Eta ez Jaungoikoak eman dion don bati esker. Beraz, hortatik abiatuta, beste mende baten, 17. mendean, metodo zientifikoa garatu zen. Baina horren aurretik, bi pertsonaia garrantzitsu aipatu behar dira. Humanismotik bi korronte desberdintzen dira, arrazionalismoa, da arrazoimena, burua erabiltzea, eta empirismoa izango litzateke esperimentazioa, gauza praktikora eramatea, teoria. Beraz, arrazionalismoa, teoria, empirismoa, praktika. Bataren buru Descartes, praktika edo esperimentazioaren buru Bacon. Bata frantziarra, beste ingelesa. Eta 17. mendean, metodo zientifikoa garatzen denean, 3 pauso desberdinduko dira, eta 3 pauso hauek gaur egunera ematen dira. Segurazki, Fikin edo Biogeon, honi buruz hitz egin duzue metodo zientifikoa. 3 pauso daude. Lehenengoan, hipotesi bat, pertsona bat, pozik dago hor, bere bonbilarekin, ideia bat dauka, piztu zaio bonbila. Bigarren pausoa, alderatu. Zerbait pentsatu du, hau horrela izan daiteke, baina nik esan dudalako, non ditut frogak? Alderatu egin behar dut, konparatu egin behar dut, horregatik lupa, ikertu egin behar dut. Eta lan egin ondoren, gauza bat bestearekin alderatu ondoren eta ikertu ondoren, benetan dena edo ez dena ikusiko dut. Beraz, hasierako hipotesi hori, baieztatu egiten dut, baztertu egiten dut, edo birformulatu egin dezaket. Normalean, metodo zientifikoko 3 pauso horiek aurrera ematen dira, eta horrela garatzen dira ezagutzen ditugun egiak, eta horren inguruan, gai askoren inguruan, naranjaz pertsona asko. Justo bi muturretan emakumeak, Elena Cornaro-Piscopia eta Maria Sibylla Merian. Baina hortaz aparte, beste pare bat ere aipatzen dira hemen, Maria Kunitz eta Elisabeth Korpman. Lehenengoak, Cornaro-Piscopiak filosofiako doktoretza lortzen, lehenengo emakumea izan zela dakigu, 17. mendean, beraz, meritu hori badauka. Eta tximeleten metamorfosia eta intsektuak ikertu zituen beste zientzialari bat, Merian. Esan beharra dago, italiarrak zaudela, baino batez ere Londres eta Parisko erakundeetan aritzen ziren lanean, eta askotan norbaitek zerbait deskubritzen bazuen, besteen aurrean argudiatu behar zuen. Eta bestek onartzen zuten edo ez. Esaten zioten, ez dugu sinisten, ez diguzu konbentzitu. Gian berriro birformulatu behar zuen, bere teoria, eta horrela ibiltzen ziren. Gehienak gizonezkoak ziren hori bai. Ezagunetako batzuk dibujitoekin. Galileo Galilei teoria heliozentrikoa. Hau da, hasieran teozentrismoak esaten du Jaungoikoa dagoela unibertsioaren erdian. Gero antropozentrismoak esaten du gizakia antropo dagoela unibertsoaren erdian. Honek esango du helio eguzkia dagoela unibertsoaren erdian. Hiruetatik, ez bata, hiruetako bat ere ez da egia, baina egia da gure sisteman erdigunean dagoena, behintzat gure galaxian, eguzkia dela, eguzki sisteman markatu. Gero Keplerrek planeten mugimendua baieztatu zuen, eta Maria Kunitzek aurrerago
honi buelta bat eman zion eta aurrera eraman zuen teori hori. Odolaren zirkulazioan, Harvey, presio atmosferikoan, barometroa sortu zularik Torricelli, eta hutsa edo gasak ikusten ez den horren ikerketa Boylek. Gero sagartxoa jarri zuet, gravitazioa badakizue, Newtonek frogatu zuela, eta azkenik izarren kokapenean Korpman aritu zen. Eta amaitzeko kultura barrokoa hitz egin behar dugu. Beste zuen lanetan, artelan barrokoak ikertuko dituzue, eskultura, pintura eta arkitekturak, eta hemen aparteko arteari buruz egingo dugu, musika, literatura eta bestelakoak orokorrean. Bueno, 400 eta 500 bezala, Renazimendua bezala, barrokoa Italian sortzen da, eta Europatik zehar, baina baita Amerikatik zehar, edatzen da. Hemengo ardatza honetan, denbora lerro honetan, aro modernoa daukazue, bakizue, 1800 erdiaroa da, eta 1800 garaikidea. Gutxi gora bera, hemendik onaino jungo da aro moderno, ezta? 400 eta 500 badakizue, 400 izango litzateke 1200 pikoak, eta 500 1500 pikoak. Hor garatu ziren, gero manierismoa ere eman zen, eta barrokoa 16. mendearen amaieratik 18. eman zen. Beraz. Hemenikasi 16. amaiera eta 18. Eratzen da arte estilo hau. Kontua da, aurrekoan euforia eta aurrerapenaren poza dagoen moduan, honetan, segurazki, izandako krisi horien ondoren, ikuspuntua ezkorragoa bilakatzen da. Horregatik, arpegitxo triste hori. Musikari dagokionez, zenbait kompositore, Vivaldi, Händel, Bach eta Monteverdik, zein lehenengo opera konposatu zuen. Eta morez azpimarratuta azaltzen zaizkizue artista, barrokoko artista emakumeak. Ez direnak oso ezagunak izan, baina orain berreskuretzen ari dira beraien izenak, Caccini bezala. Literaturari dagokionez, ezagunena ingelesezen Shakespeare eta frantzian Molière. Baina, bi hauetaz aparte esan barra dago, Espainian urrezko mendea mantzela, oso garrantzitsuan, ez eta krisia pairatu herrialdeak, kulturari dagokionez, literaturari dagokionez, sekulako adibide famatuak ditugu. Cervantes bera, Don Quijoterekin, eta María de Zayas. Lope de Vega, Nakaro, Calderón de la Barca, Góngora, Quevedo, eta Catalina Clara Ramírez de Guzmán. Eta arteari buruz orokorrean esan daiteke desberdindu ditzakegula bi korronte, bat herrialde katolikoetan, bestea protestantetan. Katolikoak kontra erreformatzaileak direnez, hau da, erreformistak, protestantek, erreformisten kontra doa zenez, aita santua eta jatorrizko eliza katoliko hori goraipatzen dute, beraz, horren alde daude. Artearen bitartez erakutsi nahi izango dute handitasun hori, aita santuaren, elizaren, katolizismoaren handitasun hori, tradizionala. Aldiz protestantetan ez zeuden ados hauekin, eta orduan dekorazio, barrokoko dekorazioen kontra egongo dira, irudiak ere ez dituzte gurtzen, eta artea batez ere burgesentzat egingo den zerbait izango da. Bueno, honekin amaitzen dugu kulturaren atal hau, eta beti bezala galdera. Gai izango zinateke hurrengo gunean galdetzen bazaizu aro modernoko kultur aldaketa hoien inguruan, eta bai Europako eta bai Amerikako kultura hoiei buruz galderak egiten bazaizkizue, nola bizi ziren emakumeak Amerikan, nolako erlijioa zuten, barrokoa nolakoa zen, edo ezagutzen dituzun zientzialaria batzuen izenak, jakingo altzen duke esaten,